Sagardotegi bila hasita, bagatoz ebosaria, laroita iruan itxi omentzan, horixe degu egia. Sagardotegi bat zela baina, bialdeko aurpegia, goiko pixuan ikastegia, azpin sagardotegia. Goiko pixuan ikastegia, azpin sagardotegia. Ona iritsi gera, eman da pauso bi, ara zerrajeri bat, izena kortadi. Urte luzetan izan zan sagardotegi, martxan pasa zituen 3 belaunaldi. Martxan pasa zituen 3 belaunaldi. Ta zer gertatu zaion, denbora pasata, leno nahiko sagardo, ez ote da marka. Orain dena altzairu burni eta txapa, toki honek eman du kanbillo galanta. Toki honek eman du kanbillo galanta. Erak etxita, inguru honetan, informazio asko ez daukagu bertan, baino nola zebiltzan kupelaren bueltan, ondo ikus daiteke argazki horretan. Hemen bilduko ziran, jende hori sarri, argazkitan begira, izan dugu berri. Gustora ikusten dira kantu eta irri, orduan ere bazan nahikoa egarri. Horko giroa dugu oso mundiala, inguru hau azaltzen da, ikusi bezala. Ta norbaitek gehiago jakin nahi bau ala, arrimatu argazkira ta ikusi dezala.